Requirements to create transmedia. I think it's up to you to decide whether you want to do something that is transmedia or not. And if you want, it's up to you to decide which platform, which media you're using, and how large and how big is the universe of the story. It's up to you to decide about the time frame you want to use for this. Media al final es una, para mí es un gran paraguas en el que están albergados muchos conceptos al final de un poco de innovación en todo el tema audiovisual, el cómo las historias pueden fluir de una plataforma a la otra. Yo de verdad creo que dentro de Transmedia es un paraguas muy amplio y muy disperso todavía, y sí que creo que hay cosas independientes que van funcionando y que un poco se van aglutinando ahí. El tema de las comunidades, las redes sociales, un poco el cambio de paradigma de la industria, ya la fragmentación de las audiencias al final hace que la gente quiera ver lo que quiere ver y no quiere estar en el modelo de que una televisión le diga lo que tiene que ver. Es transmediatasunak planteatzen du benetan aldaketa bat, nik uste dut paradigma aldaketa bat. Eta da oinarrian disiplina artekotasuna, alegia, mundu artistiko, tekniko eta background kulturaletatik datorren jentia batzea proiektu baten inguruan. Eta horrek asko aberasten du. Asko aberasten du funtzian bat gehi bat estelako bi askotan amaika delako. Eta horren ideia horren atzeatik eskatzen duena da gehien bat transmedia ikuspegia eramatea maila desberdinetara. Eta hori bereziki hezkuntzaren kasuan, nik hezkuntzan egiten dut lan, eta horrek eskatzen du benetan aldatzea, malgutasun bat hartzea, ikasketa planetan sartzeko, aktibitateetan, ariketetan. Eta horren transmediatasunak alde horretatik sekulako aberastasuna daukala indar desberdin horrek batzeko. Bueno, ba, gaur hemen bizitzen dugun tailerra netzako positiboa izan da, batez ere bildu ditugulako zinema ikasleak transmedia kontzeptuaren inguruan ba, eztabaidatzeko eta kontzeptu hori ezagutzeko. Eta egia da, irudipena daukat, bat zela pixka bat ikusentzunezkoen ba, ikuspegi nahiko klasikotik edo, ez? Zinema zuzendariak izan nahi dute. Eta orduan, bi mundu horiek nola baita aurrez aurre jartzea, interesgarria iruditu zait. Inkluso ikusteko jendeak ditue, bueno, zalantzak edo gai honen inguruan, ez? Eta bueno, eta gero tailerrean ba, egin ditugu adibide praktiko batzuk gure taldearekin, eta iruditzen zait, bueno, oso denbora epe laburrean ba, nahiko ideia txukunak atera direla, eta beraz, pozik.